Kaixo, egunon, bueno, nik txiar naiz, bale? Eta gaurkoan Igeri Larintzatu jarritutako prestakuntza fisikoko zea, sesio bat prestatu izu, bale? Bideo honetan korean oinarrituko naiz, gaurkoan, bale? Importantia iruditze zait akontrolatu eukitzeko, eukitzea, bai ikerikitan, bai kirol guztietan, eh? Gure kasuan adibidez, bale, guretan igeriten gaudela, bale? Hau, landuta eukitzea, korea landuta eukitzea, lagunuko eguna da, bale? Gorputza, posizio egoki batean, bale? Desplazatzea, bale? Ez bizkar arkeatuta eraman da, ez lehezea hemen flexionatuta, bale? Atornera kontraituta, bale? Baizik eta posizio egoki batean jungo da, bale? Desplazatzen. Eta horri, bai, lagunuko eguna da estabilidade, eta horre lagunuko eguna da estabilidade hori eukitzen uretan, bale? Nik ezin ezaketen egin ureta sartu, bale, gorputza, ez alda jarri horaz bera, eta ja, hasi besoak dalka mugitzen. Bale, zer pasatzen da, hor gorputza desestabilizatu ezaitela. Bale, eta nire igeriteko moduan ez dakta indika kontrolatu, ez da horren eragin korra izango. Bale, gurretan gaudela, nire igeriten gaudela, beti saietu behar gara. Alik, osa, alde batetik gau bestela desplazatzen, baina alik eta esfortzu gutxinen ez. Bai? Ordu, nire kauten, txioa jartzen bali male, eta gero ja, teknika kontrolatuta, bai ostikadarena, bai besuena ere bai, bale? Ura gutzatzen jungo naiz behar da bezala, bale? Eta ordu mai izango da eraginkorra mugimendu hau, bale? Erresistentzia gutxi eukidetelako, nik esfortzu gutxi eukidetelako, alde batetik amestera mugitzen, bale? Bueno, hau esan da, bale? Nik zea, sei harik eta plantatu ditu doain, zea, 8 segundura, aldatzen jungo gehenak, 8 segundura, aldatzen jungo gehenak, bale? Piskat berotzeko, bale, gorputz osoa berotzeko. Eta gari, azati printzipalean, 8 eta azkar pentsatu da, bale, 40 segunduko lan egingo duguna, 20 segunduko, zera, deskansu aukida. Bale, eta hori, bi aldiz errepikatuko dugu. Bale? Venga, musika jarriko, eta kronoa martxate, bai? Venga, kronoa martxak jarritan, 20 segundura aldatzen dugunez, bale? Bale? Puntak jarrita, zorbolda, atzeak eraman goez. Hori egiten honen zati erdidea, bale, zorbolda, atzeak eraman da, beste erdidea, aurreraka, bale? Venga, aurreraka horari. Venga, urrem hori eta hankak irik eta izten alde batik abestera egon naiz, bale? Ukalondoak sorban lanparian, zabaldu da itxi ere. Venga, saiatu bi ukalondoak juntatzen. Venga, pixka gehiago. Bale, baina eka bat aurrean jarrita, kontrakoa, bale, atzian, bai, kontrako besua, luze gora eramagoz, bale, aginez, hankak tikera modua mutxuz. Venga, ondo luzatze besua. Besoak gugutzen irikita ezpetera eta kontra batzua belauna ikutuko eta, bale? Belauna aldeten gehiaren nahi otzen desa, edo horrez burarri dutzen amaten. Eta mi gala kontra ikut, bale? Eta nosa, bota. Venga, arnasketa konturatu, eh? Bale? Guain ingo eguna da, eskubiko hanka, aurre datzea eraman, bale? Baina, besoa egiteko hiet, bale? Goesen, besoa egin dakatera, bale? Kontrako punta, kontrako oineko punta ikutzea gugu naiz, bale? Hau kontrolatuz gero, bigarren besoa sartuko hiet, bale? Eta hori simulatzen dugu pixka, digariten egongo behar, egongo bagin ebezela. Gauza bera, bezan garen, bale?
Venga, azkeneko harik eta ingo dugu ja. Puntu fijo batean bidatzen dugu, bale? Horeko mantentzeko, eh? Bale, eta bukatzeko ja, zankada batzuk ingo dugu, bale? Hangak alternatuz. Bizkarra zuzen, bula bateatzen, bale? Venga, patonean akartu bat zintu gomere bai. Venga, azkenekoa. Vale, hausik izan da berrokira. Bai? Oain, hemen. Zuek alfombra doa ja alde bakazue, hori erantza bakazute doa, gale? Venga. Lehen bizi gorik eta. Alfona, beri bezero da jarriko, eh? Lehen bizi gorik eta. Plantxa. Vale? Normala. Ukarro ma, sorrola gaztin jarrita. Vale? Gorputza. Zuzen eukita, gale? Pelgisa neutro jarrita. Hau ez zi, vale? Bezera lumbar eta minatu gau. Eta du ere ez. Vale? Oh, neutro. Hemen. Bai? Linea eta jarriko geha. Venga, hasiko geha. Berrogoi segunduko lana, ogoi segunduko deskansu egitea, bale? Venga. Venga, pixka gehiago. Venga, pi, bat, vale. Bigarren ariketa, plantxa batera, vale? Eskubiko besua, lurrian apoiatuta garela. Vale? Beste da rogin segundo. Gorkutza bai, vale? Zuzen, eh? Venga, hasiko gehan. Bi bat, gora. Venga, luze besue bai, vale? Tambien txo mantentze geha. Aguantatze dugu hor. Venga, venga, aguantatzen pixkar. Hamar segundu gehiago. Bale. Berriro, plantxako posizioa jarriko gehiago. Bale? Baina, kalotu arrapoiatu garrian, eskua jarriko ditugu. Bale? Eta, bost arte zenbatuko dugu, apoio bat kenduz. Bale? Venga. Bat, bi, iru, lau, bost. Bat, bi, iru, lau, bost. Hanka gora. Bi, iru, lau, bost. Bestia. Bat, bi, iru, lau, bost. Vale. Plantxa berriro, batera. Baina, ezkerrekoa, eh? Venga, bi bat, gora, venga, desua bai, gora. Venga, venga, atetxe dugu, zuten gorputza, eh? Ah.
aguantatzen dago hemen. Venga, ez da, zer ez gatzen. Vale. Venga, erdi egin daia. Animo. Oain non parra lan dukitugu pixka, bale? Hasieran poliki-poliko hasiko gea. Gero esplikatuko izuen honen gara. Aldunak, eh? Bai, nimo eguna da. Beso bat, eskubiko beso lozatzen bali behu, ezkereko hankak gora ere mandu behu behu, bale? Hazen. Kombinarrak guztiz kontraitu, eh? Lumbarra hau bezeko. Vale. Urrengoan esplikatuko dizuet, bale? Baina neiago nahiko beti ikastia. Vale, kontrolatu bitze eta gero hori bizpartimo egu erritmoa pixka. Urrengo txaldan. Vale, guain, hau zora jarriko gea. Bai? Besuak. Flexan jarriko gea, ikerte magrende bezala, bale? Bizarreko posizio batean bezala. Tankak, gora eta bera mutuko ditu, bale? Tripa guako. Bizkarreko eta mutzen egon gogoa ino bezala. Venga, pixka gehiago hartatzen dago hemen. Vale. Zazpigarrena. Vale, posizio ondain gaituko naiz. Belauna flexionatu eta taldakak ebai, dara hori tamara galtu. Vale? Besua hemen azkatela. Eskubiko besua luzatzen bali bai. Kontrako hankan luzatu behar dute bai. Vale? Besoak tankak ez ditut inoiz dute errurren horretuko, eh? Venga. Arko arnasar. Bota. Venga. Aguantatze dugu, eh? Azkenekoa, venga, lehenengo rondako ze azkenekoa ingo dugu ya. Zubia izango da, bale? Zubia ingo dugu, hanka bat altxatuta opita, bai? Lehenengo altxatu honetan, eskubiko altxatuko dugu eta horrengoan ezkerrekoa, bale? Venga, besoak hemen jarrita. Venga, animo, eh? Ipurti ez dutu egin bai. Venga, ikutsi gatzea da, jalen egon ronda bukatzen da gela. Vale, listo. Venga, bigaren buetakin, hasiko gara, bale? Plantxa normala. Unko alumnioak, bale? Lurren apuretuta zaula. Maze! Lekue bai luze, ez dugu adio bera bera dutia. Ego hori dutia, luze.
Mortuzo zua lerrokatuta dutia. Venga, gutxi gatzea lan. Ale. Plantxa batera. Vale? Ondo eskantzatu, eh? Venga, gutxi batzela, batatzen pixkat. Venga, 10 segundutxo gehiago. Vale. Berriro plantxa, baino bain, eskuak apoiatuta, bale, besoa duz edukita. Eta pixonaka, bale? Bost kontatuta gero, apoio bat entzun dugu, eh? Venga. Vale, listo. Plantxa dutera gabri, no? Ezkerreko besua, lurren apretuta kaula. Tres, gora. Venga, hau egin, eta ja, bigarren zatiko, erdien dugu. Venga, aguantatzen dugu. Venga, hamar segundutxo gehiago. Aguantatzen dugu. Vale. Zunbarakoan, eh? Leheno polikin egu. Poliko hasiko nahez, baina gero nik erritmo bizkortuko ez, bale? Kroleko hankak, muitzen ongo bagina bezala bila, bale? Baina ondo aktibatu bat duen gara, eh? Nik ez hartzeko. Venga, eh? Hau ikinez, baina, bizkortzen dago erritmoa. Ale. Afora bai. Bale? Besua, fletxa moduan jarrita. Bai, bizkarreko posizioan. Eta handeko bai. Gora eta bera. Bale? Venga. Mogoratu, eh? Kustika da mugimendua, eta katik erratzatzen dut lehi bai. Segiratu egiten nahi bai.
Vale. Bien, egita gaio. Bien, eta listo. Baina ez etxi, eh? Hau bat inbara da. Bo, segundu, bale, hankago jen. Luze besu bat. Haze. Hankak eta besuak, bale, luzotakoan, ahuriatu gabe lurien, eh? Venga, pasen de aula. Azkena. Listo. Azkena falta. Subía, ¿vale? Es que recuerdo aquí. Venga, press. Venga, hasta las rescates, ánimo. Listo. Venga, bizcarra, despídate con el bizcarra. Dale un salto a ritmo, ¿vale? Venga, no sabes que está aquí mucho buen pichar. ¿Vale? Echita la vela. Venga. Le he podido ver a pescar la sustancia invitada. ¿Vale? Lurre la pizza como vea. Alde batera, vale, kontrako zorroa da luzatuz. Venga, besaldera. Gobardo, kontra oso roda usatzea zerai. Bale, hau zundo. Usatu besuak, bale. Ukabondoa hartzen dugu eta barurak atiratzen dugu, bale? Bertori isa duzatu, estiratu zuari. Artu arnasa, beste desua. Bale, venga, eskatu pixka sorro alda. Eta bain, besu batzak eramango dugu, bale? Eskubiko besu batzak eramango dugu, besu natzen dugu eta azkerrekoak tira.
Bale? 1-3 zer soa gaztiratu bat dugu, eh? Venga, hartu arnaza. Bereste de soa flexionatzen dugu orainatzen dira. Eskubikoak galtzatzen dugu, ezkerriko oina, bale, hemen itxerrian apoiatuta eta gula. Eta ingo eguna da, bale, behatzen eta garrapatu. Baina, betu behar zuen hona atzeko partea, ez zuen estiratzen. Zeratu biztara zuzen mantentzen, aldaka presionatzen dugu. Bale, biakak ezkarrekin jartzen dugu. Bale? Venga, eta berak atiratzen saiatzen gara. Bale, hauen aukera jarriko gara. Bale, eta eskubikoakako. Korkoa ikurdinatzen bat dugu, bale? Nankakinatuta. Venga, burra tiratzen dugu. Eta tiratzen dugu adriz esan pixkat. Estiratzen pixkat. Vale, vamos a ver. Ahora voy a dejar que veo, ¿eh? ¿Vale? Venga, me echando a los ahora, de no tener nada, descubrí que veo una casota, si le tengo que hacer nada, voy a renunciar a hacer. Vale, vive la una flexión hacia tu, vale, besua, gurutze, zabaluta dazkagura. Hankak, alde batera utziko ditute nortzen, bale, nire bestaldera batetela burua. Venga, zentrora guantatzen nahi, eta gazabera bestaldera.
luzatzen naiz, bale, besoak ere luzatzen ditu, bale, hartuko eta arnasa botatzen, oinak eta besoak luzatzen ditu dugu, bale, gorputz osoa da luzatuz, arnasa botatzen ez, enezela, eh? Berriro, arnasa hartzerakoan, esinat txorratia, hasi pixka besoak, lasaitu besoak, eta berriro, botatzakoan, luzatu. Nagoal izin gogu, eh? Beste bi falta. Artu. Bota. Artu. Bota. Bale. Arna sartzen dut eta botatzen, borita bezala jartzen naiz. Bale, eta honekin nahiko, poliki poliki. Altxe beraz, bale? Eta hori izala dena, espero gustatu izana, bale? Nik zirkuitua ibigu eta eman izkidot, motxe eman imazaizue, bale? Zuek errapikapen gehiu initzezkezue. Negatu eman imazate, zuek ebai, bezala, denbora, bale? Zuek lanetako denbora murriztu, edo deskantzoare gotu, bale? Nahi zuena. Baina animo bat eta mugitu etxian.